Batzen gera kupelen artean, jarri gaituzte geure eskaparatean. Zuen mesederako ta geure kaltean. ta isilduko gera zuek esatean. Hemen altuxeago joaten da kantua. Hori da moskorraren atarramentua. Atarramentua dut apulamentua. Hauxe da gure berso koto pribatua. Nahi badezu kantatu leike bajuago. Ai mendi luze entzun ezinian nago. Zuen poltsikoetan pastillaik baldago. Ez gabiltza geroz eta formalago. Olako ahotsa zun honek garai baten, Orduan ezekien txuletea jaten. Motel esnatuari esaten zidaten. Aitor hain baju orain ez du ondo ematen. Geroztik amaikatxo txalo ditu bildu. Bai bainetz zaizkide nahi ala hurbildu. Lehenago arrotu zena nahi dugu mildu. Lehen ezin izegin da gaur ezin isildu. Nien hiltzen arrotu ninduten. Aitor zekusidade aizera esaten. Arrotu ziren aiega ditu dezaten. Ez dakinik erruan orkote daukaten. Arrotu egintzala esan duta aupa. Komeni zaioneran egiten du zauka. Eta zuek ondotik lagunaren aurka. Kandorra zutik zeukan ta orain ez dauka. Atzoen memorian geldituko dira. Begi gehiegi daude aurretik begira. Bersoak 17 hirureun pari da. Ta hutsa beste guztiak politak balira. Sua behari gera titi eta tapa. Kamara jarri digu filtroa galanta. Eskuan kopa eta ahoan ezpata. Hauek bota ditugu zentsura pasata.